Mendia denon eskura, horixe da Upsala Mendi Elkartearen erronka. Gaitasun fisiko, sentsorial eta kognitiboengatik bereizketarik egin gabe mendia pertsona guztiei hurbiltzea dute helburu. Gaur, Villabonan hasita, 7 kilometroko ibilbidea egin dute, eurekin egin dugu txangoaren zatitxo bat. Villabonako plaza oso bisita bereziarekin esnatu da gaur. Dantzan ikusi ditugu. Kamisetak banatu dituzte eta gaurko gidaria izan den eta askorentzat erreferente den Juliani entzun ondoren, martxan bakoitza bere erritmoan, baina talde bat izanik. Oso ondo, gustura joten naiz. German esaterako Ramoniren begiak izan da gaur. Marcando el ritmo, nos va diciendo Ramoni cómo va de cómoda. Eta mendian eskarmentua duen Ramoni poz-pozik aukerarekin. Gogoz hartzen dut aukera hau izatea. Gaur lehen aldiak ere izan dira, Emanuelentzat esaterako, Iruñetik etorri da bere aitarekin. ¿Te está gustando? Sí. Horrelako irribarreek hunkitu egiten dituzte boluntarioak. Garrantzitsua da beraientzat, guretzat eta gizarte guztiarentzat. Y se aprende de la gente que sabe ayudar, que sabe esperar, y me estoy emocionando. Gillek bidean sortzen diren loturak azaldu dizkigu. Casi no les conozco de nada y no sé ni por dónde tiran, pero los voy conociendo y es agradable, sí. Izugarrizko animoak ia elkar ezagutzen ez badute ere. Eta animo mezuak etxean dauden guztientzat ere. Ongi, oso ongi. Oso importantea da hau egitea eta jendea oso ona da. Lo van a agradecer. Lo van a agradecer muchísimo. Punturik garaienean deskantsatu ondoren bideari jarraitzen utzi ditugu. Erakutsi diguten bezala mugak eta oztopoak gaindituz.